Ibai ondora itzuli bezain laster, frantsesek Troisville deitzen dioten Iruri herrian, Elizabea jauregia topatu dugu aurrez aurre. Luis XIII erregearen guardiako kapitainak eraiki zuen gaztelua. Benetako mosketaria zen. Hain zuzen ere bera da Alexandre Dumasek Hiru mosketariak liburuan idatzi zuen bezala, D'Artagnan ospetsuaren aita bitxia. Arnold Peyrer ezpatari bikaina izan zen Trevilleko Benetako kondea. Aita, Biarnoko eskualdeko merkatari diruduna zen, eta handik zenbait urtera, Mauleko gaztelua eta Zuberoako jaurerria erosi zituen. Hori ikusita, herritarrak sutu egin ziren, eta odola erruz isuri zen inguru hartan. Behin mendikotera iritsizkero, Uhaitzandi ibaiaren ibarra izugarri zabaltzen da. Zuberoan badira paisaia ederrak, artzainak eta zelai berdeak, baina artasoroen artean, jauretxe ikusgarri hauek ikusita, gogora etorri zaigu Zuberoako familia aberatsek, betidanik muturka jardun dutela, beti nor baino nor. Ibaiaren hildotik beherantz, Gotaine da gure bidean topatuko dugun lehenengo herria. Inguru honetako herrietan elizak bitxi xamarrak dira. Kanpandorrez zorrotz hori ikusita, Jesukristoren irudia datorkigu gogora, gurutzean, bi lapurren artean dagoela. Hemendik aurrera ez dago mendik gehiago. Uharte txikien eta harriz betetako meandroen artean, Uhaitzandi ibaiaren urak baretu egin dira. Jakin badakielako ez duela bidean oztoporik aurkituko. Maule Lestarre da Zuberoako hiriburua. Bi herri dira, baina gaur egun bat eginda daude. Orain dela asko ordea, mesfidantzaz begiratzen zioten elkarri. Goiko aldean, hiriaren zaindari gaztelu bat dago. Hasieran Zuberoako bizkondearen egoitza izan zen. Ondoren, ingelesek hartu zuten ostatu. Euren iritziz, Gaskoinako gotorlekurik seguruena baitzen. Ondoren, biarnotarrak erreforma protestantearen bultzatzaileak eta Richelieu kardinala bera ere izan ziren gazteluko jaunak. Makina bat aldiz hondatu izan dute eta beste askotan altxatu. Kartzela txiki bat izan zen urte askotan, eta oraindik ere garai hartako ziega batzuk geratzen dira. Beste ertzean berriz, Arno Maitie jauregiaren telatu ikaragarria eraikin guztien artetik nabarmentzen da. Maitie gotzainaren ohorez jarri zioten izen hori. Meritu handiko gizona omen zen Maitie gotzaina. 17 zauri egin zizkioten ezpatarekin eta hala ere bizirik atera zen. Bestalde, Maitie gotzainak lortu zuen protestanteak Mauletik bidaltzea. 19. mendean, Maule hiri oparoa zen. Victor Hugo kaleko lantegietan oinetakoak egiteari ekin zioten, eta 20 lantegi baino gehiago ere egon ziren. Gehienek abarketagintzan jarduten zuten. Langile ugari etortzen ziren Aragoitik eta Nafarroatik abarketak egitera. Langile hauei enarak esaten zieten, sasoika etortzen zirelako txoriak bezala. Ekialderantz, Maulek bat egiten du kasik Soita herriko etxeekin. Guztien artetik bat nabarmentzen da. Bela familiaren jauretxea.
Kolore berdeak ehunka tonu ditu hemen. Artasoroek, zelaiek, pagadiek, bakoitzak bere tonua dauka. Euskal Herriko ekialdeko herrietara aurreratzen ari gara. Duela mende asko, ospitalepea zen Mediterraneotik Euskal Herrira zetozen bidaiariek topatzen zuten lehenengo herria. Hoietako asko, Santiagoran zihoazen erromesak ziren. Bidean gaixotzen ziren erromesak sendatzeko San Blas errukietxea eraiki zuten. Gaur egun zutik diraute errukietxearen eliza erromaniko misteriotsuak eta musulman kutsuko bobedak. Mitikile izeneko etxe honetatik abiatu zen Bernardo Goyenetxea apaiza Trevilleko kontearen aurka. Matalas esaten zioten apaizari, eta bera izan zen Zuberoaren historiako heroirik handiena. 5.000 nekazari baino gehiago altxatu ziren kontearen aurka, herria, herria, oiuka. Baina altxamenduak porrot egin zuen. Apaizari burua moztu zioten eta Mauleko gazteluko zubian zintzilikatu zuten. Oreinak saltaka dabiltza Zuberoako zelaietan. Sasoi batean aske ibiltzen ziren mendietan, baina gaur egunez. Eta oreinen lasterkari jarraituz, Undurein herriaren atarira iritsi gara. Bidegurutze honetan, Ilobiz eta Ilarriz inguratuta, Erdiaroko eliza bat dago. Eta elizatariaren gainean, kanpandorre bitxi bat orekari eutsi ezinik dabil. Uhaitzandi ibaiaren bidera gatoz berriz. Meandro baten ostean, Sarrikotara heldu gara. Baina herrira sartu aurretik, ibaiaren ertz batean jauregi zahararen irudia ikusi dugu kanal handi baten gainean. Gaur egun jauregia hutsik dago, baina hor jarraitzen du, erdi ezkutuan, arbolaz eta lorategiz osatutako harresi batek inguratuta. Zuberoan oso ohikoak diren 3 erpineko kanpandorretik ere ezin dugu jauregia begiztatu.